etxetik paraje egoteko eskubidea deke alako. Eta ostantzean familieri eta lagunei luzatzen jakielako zigorra. Ezin dugulako onartu mendeku politika bat. Estatu espainol eta frantsesak Europe ba, dekean legedi propioaren kontra be egiten dauen neurri bat alako. Dispertsioa bakearen kontra dualako. Urraketa zibil bat dalako eta giza eskubidean kontra dalako. Uste dutelako dispertsioak berak, gorrotoa bera areagotuten dauela, injartuten dauela, bai eurekiko eta bai gurekiko. Dispertsioa mendekoa delako. Euskal Herri zen zabaldu da, prozesu honetan, Euskal Herritzar guztizek bihar dugu zelako etxean, giza eskubide kontrako legea dalako.